aurrekontuetan zure eretxian lehentasunez zer aldatu beharko litzateke? Ba, gauza asko egia esan, lehenengoz eta behin esan behar dugu propaganda asko egin dela aurrekontu hauen kantitatearen inguruan errekorra dela eta bar, ez? Eta egia da inoiz baino diru gehiago bildu egin dela, baina kontutan hartu behar ditugu bi gauza. Alde batetik nola bilduten diru hori eta beste aldetik inflazioaren efektua. Inflazioaren efektua kontutan hartzen badugu azken finean eskuragarri dagoen diru kantitatea lehengo urtetako antzekoa da eta horrez dago azkunde nabarmenik eta beste aldetik diru horren iturri nagusia jende langilea da. Oinarrizko zergak eta diru bilketaren oinarria gaur-gaurkoz PFESA eta BESA dira, da IRPF eta IBA gure soldatetatik eta gure erosketekin ordaintzen duguna zergetan. Beraz, egitura hori ez da bidezkoa, ez da justua eta ez da behar bezain progresiboa. Orduan, lehenengo nabardura da, lehenengo azterketa egin behar dugu diru sarren iturrien inguruan eta horrek eramaten gaitu aldaketa fiskal sakon bat eskatzera. Baina beste aldetik, hori alde batera utzita, pentsatzen dugu aurrekontu hauen atzean diskutatzen dena da gobernu honi hasiera-hasieratik leporatu diogun perspektiba estrategikoaren falta. Bai hauteskunde kanpainan, bai legislaturarako proposamenak aurkeztu zituztenean esan genuen, eta uste du horrela dela, gobernu honek ez dauka perspektiba estrategiko horri. Gobernu honek pentsatzen du ohiko egoera batean gaudela eta beraz ohiko erantzunak eskaini behar zaizkiola gizarte honi eta guk pentsatzen dugu garai hauek oso berezia dira, transizio garaia dira, aldaketa garaia direla eta hortarako botere publikoetatik lidergoa eta ausardia eskatzen dutela. Eta hori da ikusten ez duguna, ez? Ez dugu ikusten adibidez eta lehentasunak edo hildo nagusiak galdetu dizkidazu zaintza esparruan eta jaite honetan bertan daukagu greba feminista bat hori aldarrikatzeko zaintza eredu berri bat, ba hor ez dugu ikusten inolako urratsik eredu publiko komunitario bat sartzeko bidean. Ez dugu ikusten adibidez garraio esparruan paradigma berri bat indarrean jartzeko aleginik, hau da kotxe zentrismo honetatik eredu jasangarri batera pasatzeko estrategia argirik ez dago. Ez dugu ikusten Bizkaia galtzen ari den potentzialitate industriala berreskuratzeko ekimen ausartarik eta ez dugu ikusten gehiegi ez luzatzeko Bizkaian dauden lurralde desorekak bai termino ekonomikoetan, bai zerbitzuen eskuragarritasunari dagokionez ez dugu ikusten Bizkaia orekatzeko alegin fuerterik. Beraz, bai, dirua dago, bai, proiektu batzuk daude, baina ez dugu ikusten norabide estrategikoa eta ez dugu ikusten proposamenak erronka historikoen alturan daudenik. Ondala segundu gitxi, estudiontatik kanpo kointzidu zu, pasilloetan, Pedro Azpiazugaz, Ogasun eta Ekonomia sailburuagaz, Pedro Azpiazugaz bertan esan eban, Eusko Legebiltzarrerako aurrekontuen negoziazioa etenda geratzen dela, ez dela bigarren errondarik egongo negoziazioetan. Bizkaiko batzar nagusietan beste erritmo bat eta beste jarrera bat ikusten duzu, beste aukera batzuk egon daitekez aurrekontuak onartzeko? Bueno, guk ez dugu ikusten ere borondate oso argiri gobernuaren partetik. Egia da kontaktuak egon direla, aurrekontuak aurkeztu ondoren taldei proposamen bat edo kontaktu bat eskaini zaio, baina momentu hauetan uste dugu oso zaila dela dagoeneko aurrekontua ia itxita dagoenean behar diren moldaketak aurrekontu horretan txertatzea. Zaila da, lata guztiz ere guk gobernuarekin ja kontaktu bat izan dugu eta kontaktu horretan konprometitu gara proposamen zehatz bat egiteko. Zeintzuk izango ziren gure aldarrikapenak, ba, justu oraintxe esan ditu danak, ez? Hildo estrategikoen inguruan urratze ausartak emoteko konpromesuak. Eta hori da eskatuko dioguna gobernu honi. Gu prest gaude akordio batera heltzeko, posizio indar bezala uste dugu, egokia dela kritika egitea eta tresna politiko beharrezkoa dela, kritika politiko bat egitea aurrekontuei, azken finean, beste eredu bat defendatzen dugu, eta gure eskubidea eta beharra da hori kritikatzea, baina prest gaude ere akordio on bat egiteko aukera baldin badago akordio horretara heltzeko. Garraioa eta zaintza jarri dozu bai. Adibidez, garraio publikoan eta zaintza ereduan zeintzuk proposamen zehatz jarriko dauz EH Bilduk mailaren ganean. Proposamen zehatzak helaraziko dizkigu gobernuari lehenengoz eta gero publikoak egingo ditugu, baina argi dago bi esparru horretan zeintzu diren gure lehentasunak, ez lehen aipatu dut. Adibidez, estatu mailan planteatu da garraio publikoa hainbat sektorentzako doakoa izatea. Atzo bertan Sanchezek esaten eban, ez da? Lanbakoentzako eta adin txikikoentzako doakoa izango dela. Gure aspaldiko aldarrikapen bada, hemen Bizkaian hori berplanteatu zen duela aste batzuk, EH Bildu proposamen hori batzar nagusietara eraman zuenean,
zenean, esan ziguten hemengo esatia, bai batzar nagusia, bai jaularitzak hartuko zuela, orain etorri da gobernuaren konfirmazioa, baina guk uste dugu hori egonkortu egin behar dela. Etorrelako neurri gainera, arrakastatzuak izan dira. Hau da, garraio publikoaren merketzeak ekarri du erabilpen asko zaundiagoa da, eta kotxearen erabilpen txikiagoa. Eta hori ikertuta dago, hori demostratuta dago. Uste dugu hor irekitzen dela hildo bat. Eta ikusten dugu, garraio publikoa kalitatezkoa behar diren maitasunekin eta behar diren presioekin eskaintzen zaiona jendeari, jendeak erabiltzen duela gehiago. Beraz, hori da gu planteatzen duguna paradigma aldaketa. Orain Aldundi honek sekulako dirutza inbertituko du, oraindik, bueno, lehendik datozen hainbat proiektuetan, Supersur dela, Sufluviala dela, azkenean errepideak eta lehengo ereduaren jarraipena. Eta gu pentsatzen dugu inbertsioak egon behar direla eredu berri horretan, Txirrindula, garraio publikoa, trenak, autobusak, beste adibide bat eduki dugu egun hauetan, Bizkaiko hainbat herrietatik eskaerak bueno, biderkatzen ari dira, maiztasunak ez delako nahikoak, eta abentura bat bihurtu delako, Gernikatik edo Hondarrutik Bilbora etortzea garraio publikoan. Hori egoera da, eta guk planteatzen duguna da, honen aurrean partzioak ez direla konponbidea. Hemen behar da, berrazterketa integral bat Bizkaiko garraio publikoaren inguruan, eta horrelako gabeziak behin betiko konpondu egin behar dela. Eta horre suposatzen badu, 10 milioiak hor inbertitzea, trasladatzea, errepide batzuk, gure ustez, beharrezkoak ez direnak, aurreko kontuetan dauden kantitateak, ba, garraio publikoen beharrak asetzera. Hori da adibide bat, baina zaintza arloan adibidez, pentsatzen dugu, privatizazioa gaur egun badela paradigmoa, privatizazioa esan nahi du, gobernuak hiritarroi zerbitzu bat eskaintzen diela, baina zuzena eskaini ordez kontratatzen duela enpresa bat hori egiteko. Zer gertatzen da prozesu horretan? Ba, enpresa horrek dirua irabazi egin behar duela, eta nondik ateratzen duen dirua? Ba, zerbitzuaren kalitatea murrizten eta lan baldintzak okertzen. Beraz, zaintza zerbitzuan, publifikazioa, zerbitzu publikoak izatea eta komunitatearen implikatzea zaintza prozesuetan, bada ere aldarrikatzen duen paradigma berri hori. Ez? Eta hori atalez atal, azken finean hauek lehengo lepotik burua jarrepena ematen ari zaie, lehen egiten zutenari ohiko politika eskuindarroi eta gu pentsatzen dugu garai berri hauetan politika berri eta ausarta behar direla. Iker, erantzun laburragoak eskertuko neuskizuz, bai. Makina bat gai daukagu zalako eta danak aitatu gurako geunkez. Enpresak aitatu dozuz, Basaurin eta Usansolon, Bridgestonek aldi baterako ertea aurkeztu dau, Siemens Energik dino barriztagarriei eutxiko deutzela, baina Siemens Gamesak zuloa handia daukala, gogoratu daigun Siemens Bizkaian, Zamudion eta Mungian dagoala, eta Bizkaiko mugan Laudion glabista enpresako beharginek Jaurlaritzari enpresaren zati bat erosteko eskatu deutze ela sindikatuaren bitartez. Kasurik kasu, langatezka honei buruz zer etxideko zu? Zaila jartzen diazu erantzun laburra emoteko, eta ze horri gehitu halko genioke, adibidez, Mekaner Urdulizen iztear dagoela, edo Mikrodeko Ermuan ere greban sartu dana, orduan, banan-banan sartu ordez, nik esango nuke, hauen, kasu hauen gehienen atzean dagoena da, ba, askotan kritikatu duen politika industrialik eza eta gobernuaren utxikeria neurri batean, eta beste aldetik kanpoko funtzen eta kanpoko multinazionalaren parte hartzea. Uste dugu azken urteotan enpresa askoren kontrola galdu dugu, kanpoko funtzek eta multinazionalek erosi dituzte, eta gero beraiek egite dituzte gauzak euren kriterioen arabera. Normalan enpresa bientzako Euskal Herriko lantegiak dira txintxeta batzuk, orman dagoen, iltsatuta dagoen mapa baten gainean, edo agian gaur garkoz ordenagailu baten pantailan, eta bueno, kalkuloak egiten baituzte, ba, lanpostuak murriztu egin behar dira, gastuak murriztu behar dira, edo dena delakoak, ba, txintxeta hori kentzen da, eta punto, zaborrera. Baina guk pentsatzen dugu horren atzean daudela proiektu personalak, eta baita ere eskualdentzako ezinbestekoak diren birika ekonomikoak, eta hori defendatu behar du. Hortarako behar ditugu bi gauza, alde batetik gure enpresen kontrola eta erabakiguneak Euskal Herrian mantentzeko dinamika sendoak, ze gauzak beste modu batean ikusten dira bertatik, nahiz eta enpresari bat izan, enpresa pribatua izan, baina lurraldearekiko atzekimendua eta enpleguarekiko konpromisoa normalean ezberdina izan daiteke, eta beste aldetik politika industriala ausartagoa. Ze azken finean, gure Jaurlaritzak azken urteotan egin duena politika industrialaren bidez izan da laguntza sistema bat artikulatzea. Eta hori ez dago gaizki kasu gehienetan, enpresak laguntzea nazioarteko prozesuak burutzeko, ikerkuntza eta garapena egiteko, edo eraginkortasun energetikoaren arloan inbertsioak egiteko. Hori ez dago gaizki, baina horrekin batera etorri behar da planifikazio bat. Zer gertatu behar da gure metalgintza sektorearekin, zer gertatu behar da gure altzairugintza, oraindik siderurgian oso potentea gara, baina enpresa batzuk sakabanatuta eta gehienak krisian daudenak, nora arduratzen da sektore hoien inguruan eztabaida bat antolatzeko neurri kolektibo eta partekatu
sindikatuak antolatzeko, hau da, politika industrial sendoa eta organizatua martxan jartzeko, gobernuak ez, ze beraiek pensatzen dute ikuspuntu neoliberal batetik hori ez dagokiela eta guk aldiz pensatzen dugu baiet. Hobeto dabiltzan enpresak be badagoz, aste honetan ikusi zaitugu Basque Open Industry izeneko topaketan, zelan joan da eta topaketa horretan zer ikusi dozu? Bueno, egia da, Euskal askotan kritikak egiten dugunean esaten zaigu, ba, dana beltz ikusten dugula edo irudi katastrofista marrastu nahi dugula, eta hori ez da horrela, Euskal Herria eta Bizkaia ere oraindik potentzia industrial nahiko handia dauka, oraindik ikerkuntza eta garapenean nahiko datu onargarriak ditugu, baina asko dago egiteko, atzera goazelako eta hori ere ukaezina da. Guk ez dugu esaten hemen oso gaizki gauden, konparatuta beste espazio batzuetan, bereziki arlo industrialean, gure barne produktu ordina industrial oraindik altua da, eta gure ikerkuntza eta garapenako inbertsioa inguruko beste zonaldeak baino altuagoa dela. Baina pentsatzen dugu horri beste enfoke eta beste bultzada bat eman behar zaiola, beste ambizio bat eman behar zaiola eta politika industrialak lehen aipatzen nuen moduan laguntza solte sistema bat izatetik, ba, politika integratuagoa eta ausartagoa lidergo publikopean gauzatu behar dugula. Eta hori azken finean ez da egiten autoideologiko bat egon delako ez egiteko. Duela urte batzuk uste dut Solchaga ministroa Estatu Espainolean esan zuen politika industrialiko honena existitzen ez dena dela, hau da, bueno, gobernua begiratu eta lagundu benetako protagonista eta gu pentsatzen du lidergo partekatua egon behar du enpresak eta gobernuaren artean sektoren diseinu estrategikoa eta norabide estrategiko horretan, ba, bueno, diseinu partekatu bat sortzeko. Amabi minutu falta dira goizeko bederatzietarako eta ordu horretan berbaz hasiko da Mertxe Aizpurua Madrilen diputatuen kongresuan. EH Bilduk gaur Pedro Sánchezen alde bozkatuko dau, segaitik eta zeren truke? Bueno, guk uste dugu hemen negoziazio hontan estenifikazio asko egon dela. Eta nik ez dakit alderdi batzuek negoziatzen ari zirenean zertan pensatzen ari ziren, edo ze onura bilatu nahi zuten. Ia alderdi bakoitzaren posizio partidista indartu nahi zuten, ia begiratzen ari ziren bere arerio edo bere lehiakide politikoari eta saiatzen ari ziren bere posizioa hobeto proiektatzen. Guk ez dugu hori egin, gu originalak izan gara, hori ezin daukatu, bakoitzak lortu du edo lortu omen du konzesioen zerrenda bat, eta Euskal Herria Bilduk hasieratik esan zuen, guretzat ez zela kontemplatzen ere, eskuinari bidea irekita usteko aukera, ez zen kontemplatzen. Eta uste dugu, proposamen horrekin konektatu dugula, Euskal gizartearen gehiengo oso zabal baten nahiarekin, desioarekin, eta jendea iaia mesedez eskatzen zizunarekin, ez? Eskuinari bidea ustea, eta hori bada sekulako lorpena. Euskal Herria Bilduk euki ditu elkarrizketa politiko serioak gobernuarekin eta gobernua osatuko duten alderdiarekin eta kontenidu politiko altukoak. Eta guk uste dugu oinarria jarri dugulako etorkizuneko akordio sendoak erdiesteko. Hori egin dugu, baina gure estrategia ez da izan ultimatumak, marra gorriak eta batzutan txantai itxura hartzen ari zen jarrera bat irudikatzea. Zegatik jendeak momentu honetan lehen aipatu ditu aldaketak eta ze garaietan bizi garen, ba, aldaketa garaietan jendeak sentitzen du batzutan nora eza bertigo pizka bat eta guk uste dugu jendeari segurtasun eskaini behar zaiola eta segurtasuna eta konponbideak. Eta guk uste dugu Euskal Herritarrok bozkatu zutenean ustaian bilatzen zuten hori. Eskuinari bidea ustea eta beste gobernu bat sortuko zelaren segurtasuna. Hori hasiera-hasieratik eskaini dugu jendeari. Kontua da, eskuinari gobernua iztearen argudioa eta arrazoia be, sumarreke aiotak, parkatu, eskerrak, juntzek eta barrek be maiaren ganean jarri da bela, eta hori be bai defendau da bela. Hortik arago gizarteari begirako neurriak berbatu, ez dauz bermatu, EH Bilduk, kasu honetan PSOEren, PSOE gazeukitako negoziazio horretan, esan duzu, negoziazio, mailatuko negoziazioak egon dirala, aste honetan be, honetan egunetan egon dira horrek negoziazioak? Nik ez dakite denbora zehatzak zentzu izan diren, baina guk elkarrizketa politiko sakon bat mantendu dugu PSOErekin eta sumarrekin azken aste eta hilabeteotan. Eta kontenidu politiko altuko gaiak jorratu ditugu, eta etorkizunari begira, uste dugu, urratu egin ditugula hainbat bide. Horrek ez du hartu akordio politiko formal baten itxura, baina uste dugu etorkizunean gure agenda argi dagoela, agenda soziala, gatazkaren konponbideak, gatazkaren ondorioak konpontzea, eta baita ere herri gisa aitortua izateko aldarrikapena. Hoiek izan dira elkarrizketaren ardatzak eta hoien inguruan egon dira hartu emanak eta egon dira
esango nuke aurrerapen batzuk, baina ez dugu aukeratu akordio formal baten formatuan, gaina uste dugulako benetan egiturazko aldaketak nahi baditu testu ingurua eta markoa ez da negoziazio espres edo erlojupeko negoziazio baten markoan. Ze alderdi guztiek orain esan dute balizko konzesioen zerrenda aukatela, baina orain hasten dela lana hori benetan gauzatzeko, bermatzeko alderdi guztiek gu beste formatu bat aukeratu dugu eta uste dut asmatu gula jendeari segurtasuna, lasaitasuna transmititu duelaka eta baldintza sinekuan ona zena, hau da gobernu berria osatzea albidetu dugulako. Iruñako alkatetza eskuz aldatzeko sukalde lanik egonda PSOEren eta EH Bilduren artean? Iruñakoa ez dakit ni ez naiz izan elkarrizketa hoien partaidea eta gaur Mertxe Aizpuruak bere hitzartzean zehatz-mehatz kontatuko du, kontatu behar dena eta berak detaileak emango ditu. Ez daukat sensazioa olako gauzetan sartu denik. Guk uste dugu politika maiuskulekin egin behar dugula. Importantea da inolako zalantzarik gabe Iruñako alkatetza, baina guk uste dugu azken finean mai gainean dauden hobekuntza sozialak, herri bezalako aitortza eta gatazkaren ondorion konponbidea beste dimensio bateko akordioak eta elkarrizketak eskatzen dizkigutela. Gernikako alkatetzaren kasua akaso gertuago egingo jatzu eta horretaz atzo bertan Eusko Alderdi Jeltzaleko itxasoa tutxak esaten euskun, bera ez dela zentzura mozinoen aldekoa, baina ez dauela ezer baztertzen. EH Bildu prest legoke Alderdi Jeltzaleagaz batera zuen diferentziak zeintzuk diran argi eta garbi ezagututa zentzura mozinio bat aurkezteko Gernikan? Hombre, tentaldia izango zen esatea, gatazka edo egoera honetan sartu gaituztenek orain konpondu beharko dutela esatea, ez? Eta azken finean, Gernikan Euskal Herria Bilduk hauteskundeak irabazi zituen, berari zegokion gobernuan egotea ez bazegoen hori ordezkatzen zuen edo ekiditzen zuen gehiengo osoa, hori zilegia da, eta gehiengo oso alternatibo hori artikulatu egin zen. Gertatzen dena da, hauteskunden ondoren beti paktuen inguruan hitz egiten da, eta esaten askotan esaten dute, zuen paktuak onak dira, baina besteok paktuak txarra dira, gu beti izan dugu. Zilegia da, paktuak egitea, bozkatuena izan den indarra ordezkatzeko, baldin eta horren atzean akordio eta proiektu politiko bat baldin badago. Ze azken finean, hau ez da karta joku bat, hemen jendea gobernatu egin behar da, eta jendearen beharrak azetu behar dira instituzioetatik, hauek ez dira kromoak edo beste batakoak, jolasteko harinkeriaz. Orduan, ikusi eginda Gernikan, etzegoela proiektu politiko partekatu bat Euskal Herria Bildu ordezkatzeko eta bakarri botere gozea zegoela eta Euskal Herria Bildu ekuaziotik kentzeko borondatea. Guk Gernikan daukagun egoera ez da guk nahiko genukena. Maia guztietan, baina da dagoena. Orduan horrekin jokatu egin beharko da. Guk ardura eskatu dugu, guk bere ala atera algenuen mozio zentzuraren ikurra, orain berriro kenduzu eta jarri ni, baina nik uste dut importantena dela Gernika dauden hiru hanken artean akordio minimo bat egitea Gernikarri emoteko euki behar dutena, gobernu egonkor bat eta beraien arazoen konponbideak. Beraz, gu hori lehenetziko dugu. Gero ze formatotan edo ze siglakin edo ze akordio pean egiten den hori, bigarren mailakoa da, baina importantea da Gernikarri egonkortasuna, gobernua eta erantzunak eskainiko dizkion konponbidea topatzea. Amaitzeko, nazinua gara lelopean EH Bilduk manifestazioa deitu dau, zapaturako mobilizazio horretan ze mezu azpimarratu nahi dozue? Bi batez ere, alde batetik azken egunotan ikusi dugunaren aurrean, Espainian, Madrilen, ultraeskuina globalaren gorakaden aurrean, erantzun irmo bat herri bezala, ez dira pasako aldarrikatu beharko dugu berriro Euskal Herritik, eta beste aldetik manifestazioan lelo berak esaten duen moduan nazio bat garelaren aldarrikapenari bultzada bat emotea, zeren eta lehen aipatu dut. Legealdi honetan nazio hausia izango dalako zen entrala, eta hori aurrerapenak ez dira etorriko presiopean lortutako sinadura baten ondorioz paper batean. Etorriko dira sakoneko aldaketatik eta hortarako behar da Euskal Herritik presio eta aldarrikapen sendo irmo eta eraunkor bat eta manifestazio hori dinamika horren mugarritzat jo dezakegu. Bai, Iker Casanova, goizeko 8:56. Eskerrik asko gaurkoan gurera etortearren eta egun ona izan. Berdin, agur.